Ja. Kaixo. Apa, egunon. Jarri. Bueno, aurkeztu zure burua mesedez. Bueno, ni Joa naiz, eta nik uste enpresa honetan asko lagundu bat dutela. Osea, ni produktibua naiz eta disiplina handia naiz. Nik uste gure enpresa, zuen enpresa, nuela asko lagundu. Eta gero arazoa dauzkatenean eta bai zuzentia gustatzen zait normalian, osea, gauzak ondo egitea gustatzen zait. Zergaitik aukeratu zen masajista izatea? Txiki-txikitatik nire osaba masajista zen eta gustatzen zitzaidan bere lanpostua eta gustatzen zitzaidan. Eta posto honetarako prestatu dela uste duzu? Nik uste gai izango nintzala, masajista bezala lan indetelako lehenua. Eta beti gauza berriak ikasti azkenean hona gai izate dute, hortan aterren enpresa honetan. Posto honetan lan egiteko zer da zuretzat garrantzitsuena? Zeruekin eta lankiekin komunikazioa bilatzea eta hortan zentratzea gehien bat. Eta gero arbitasuna eta holako gauza. Zergaitik utzi zenuen azkenengo lana? Nik egiten nuen lan enpresa horretan eta horrek itxi behar izan zuen. Y, bueno, una prueba. ¿Por qué quieres trabajar con nosotros? Porque mis expectativas de trabajo han cambiado y pues preferiría cambiar de aires también y trabajar en una nueva empresa que sería como la vuestra, que se adapta a mis expectativas. Where do you see your in 5 years? My long term in growing with a company where I can continue to learn, take on additional responsibilities and contribute as much of value as I can. Vale, gracias. Okay.